Kaixo, egunon guztioi. Hau adin berri saioa da, baina baldakizue adin berri telebista saio bat izateaz gain, Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia bat dela adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko helburua duena? Helburu horrekin bat egiten du saioak, ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiteak ongizate fisiko eta emozionala ekartzen baitu. Hortaz, jarriko ditugu gorputzak martxan, ezta? Guk hemendik eta zuek pantailaren beste aldetik. Goazen ba! Egunon zurine, egunon danori, hemen gatoz gaur be, kirolapur bat eitzeko asmo horrekin. Eta gaurko honetan esan, pikoen elementu bi, aulki bat beti laguntza, urbotea txiki bat laguntza, baina piko koxin bat, ariketak eitzeko, etxindakasuen koxin bat, eta beste gabe. Gure gorputze eta aztera guaz. Hau pasuek ongitorri danori. Hemen gatoz, gaurko honetan orekarik eta lana etxen, eta betiko lezazikoa, behitxik eta gora, berotzen, venga, esku mokorin jarri, hainka bat atzin, venga, guazen, dano batera. Astiro, venga, aldatu, besterantz, hainka bisa batera, venga, guazen, zuzen, bat, bi, iru, lau, bost, binaka, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira. Guazen aldatzen, bat aurreratu, bi, iru, lau, bost, besterantz, bat, bi, iru, lau, eta bost. Oso ondo, zabaldu hainkak, buru beti telebistara begire, ukandu gora, venga, bat, bi, iru, oso ondo, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar eta azkena. Oazen sorbaldak, motz-motz, astiro, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Beste aldera, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Bisa batera, bost aurrerutz. Bat, bi, iru, lau, bost. Oazen, bat, bi, iru, lau, bost. Honengo, bat goitxik, besti behitxik. Venga, eskuma goitxik, eskerra. Eskuma, eskerra. Eskuma. Eskerra bi azkenak. Bat, bi. Oso ondo, askatu. Venga, ukandukin gorantz. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, oso ondo, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Eskuin hori behire. Bat, bi, iru, lau. Venga, dinamika horretan, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Esku gipini hor, behitxik eta gora. Bat, bi, astiro, iru, lau, bost. Eskerreta eskuma, bat, astiro, astiro, bi, iru, lau, bost. Oso ondo, da hona hasiko na askatzen, hainkekin hasikoa askatzen, egon hor. Bale, oso ondo. Venga, askatu hor, hasiko ara koxin hori erabiltzen. Gaur ibiliko elementu hau oreka hori lantzeko horretan. Da hasiko na, ardatza apuru bat lantzen. Engo tindarra hor, da ardatz hori jarri eta atzerantz. Oso astiro, ardatz hori landu, sorbalda geldik eta atzerantz. Berriz, indar guzti horra, beste enki laguntzen, baina indar guzti hor, atzera. Bazen hirugarrena, alegindu hor, alegindu ez mugitzen. Balantza horrek kontrolatu eta atzera. Venga, bizkarra zuzen, sorbaldak geldik, nahi bada eskuk hemen, aldain laguntzakin, venga, bosgarrena, eutzi hor, balantza garbitu, kore hori ondo sarratute, tirrine barrun, askatu. Aldatuko tainkaz, on eskerrakin. Ardatz guzti, pixo guzti, koxin horren gainin, eta atzera. Oazen, astiro, berriz. Astiro, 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 eutzi hor, oso ondo. Oazen iru, venga, sorbalda geldik, vertikaltasune mantentzen, punto hori laguntzen, pa.
Eutzi hor, nahi bada eskuk, mokorrin jarritxe, venga, oazen. Oso ondo. Ona leginduko na bardina itxen, baina albotik jarriko naz hainkak nahiko zabalik, eta ardatz hori mantenduz, nahi bada laguntzakin, bat. Astiro, astiro, hainka hori blokeau barik, hori da, bi. Astiro, eutzi hor, sorbalda geldik, iru. Ba, eutzi hor, orekaga lantzen, gogoratu, beti vertikaltasun bat mantentzen, bizkarra beti zuzen, eta azkena. Eutzi, oso ondo, aldatu, ipini ondo hainka hori, zabaldu, ardatza aldatuz, eutzi hor, geldik, bat, astiro, bi, gogoratu, sorbaldak esti mugitzen, indar guztiamen, besti laguntzen da, bakarrik laguntzen. Bi azkenak, astiro. Suabe utzi hor. Eta bost eta azkena. Venga, ardatzera indar guzti, oso ondo. Hon hasiko naz, lehen golez atzetik aurrera, baina hainka batera. Eta nahi bozu eskukin lagundu. Koxin hori ipini, eta hor. Bat, nahi bada eskukin lagundu, bi, hainka hori goixan, airera, eutzi hor, iru, nahi da benak, hemen, da bestelan, lau, oso ondo, eutzi hor, bost, aldatzen dut aldez, eskerrekin, ondo, eta bardine, ardatza aurrerantz, eutzi, bat, atzera. Astiro, astiro, sorbalda geldik, bi. Oazen hor, ardatz aldatu, eutzi, iru. Oso ondo. Oazen hor, lau, bost eta azkena, bost. Oazen hon, aldatzen, alde batetik bestera, baina lateralidadi lantzen. Eta, bat, eutzi, venga, oazen hor, bi ezin bada lagundu, laguntzakin orman, iru, eutzi hor eta lau, lagundu beso horrekin, bost, oso ondo aldatu ardatza, eskerra, ondo zapaltzen, eta venga, bilatu bat, astiro. Oazen bi, indar guzti eskerrera, erditik eta hori da. Oazen bi azkenak, bat, bost eta azkana. Oso ondo. On jarraitxukot, lateralidade hori lantzen, baina ingau eseri heldi batzuk, erdixek. Urtengo hemendik, hainka bat koxinin, besti lurrin, ardatzetik urten eta bat. Gogoratu beti bezuk lurrakin paralelo. Alba da bentzat, hor. Bat, ariketa goin alda, aulki batekin eta eskuba laguntzen, bisek hemen, oazen, bi, iru, eta alba da hor. Lau, bost, aldatu ardatza, beste bost, berdin, punta kanporantz, oazen. Bat, oreka mantenduz, bi, balantza horrek, beti garbitzen, iru, lau, bost. Oso ondo, venga, beste bost da bost, oazen. Oreka mantenduz, garbitzu beti ariketa hori, venga, bizkarra zuzen, mokorrekin atzera, eta bat, bi, astiro, eutzi hor eta iru, lau, bost eta azkena, bost, aldatu ardatza, oazen, eskerra firme hor, zabaldu ondo, punta kanporantz, beti mokorrekin atzerut, eta bat, oreka mantendu, sorbalda geldik, bi, iru, oso ondo, lau,
bost. Oso ondo askatu apur bat, edango trago bat. Venga, danok trago bat eraten. Trago txiki bat beti. Aldala beti, gure eskure beti. Venga, askatzu etorra apur bat, eta hona hasiko naz, atzetik eta aurrerantz. Etorriko na atzetik aurrerantz, tak, eta gehi, ikusten da ariketa, etorriko na atzetik aurrerantz, gehi, belauna. Oreka mantenduz, gehi belauna gora. Gertu, lehen golez, bost da bost aldatzen. Eutzi hor, nahi da benak, kaxa hori eutzi, guazen. Bat, atzera. Bi, gogorrainka hori. Hiru, beti gogoratu laguntzakin, alda, lau, atzera. Bost, atzetik nator. 6, bat propina. Bestera, jarri horrezkerra, bizkarra beti zuzen, atzetik nator, bat, atzeratu. Bi, vertikala beti, hiru oso ondo. Lau, bost. Aldatu. Oazen, ardatza hartu hor, atzetik nator, bat, astiro. Bi, astiro. Hiru, oso ondo. Lau, bost. Venga, bilatu hor, eskerra, firme, atzetik nator, eskuk zuzen, bat, beti ezin bada laguntzakin, bi, kosin hori fuerte, hiru, bi azkenak. Lau, bost, oso ondo. Askatuko, askatu hainkak, urrengo ariketa izango da, ardatzetik eta atzerantz. Kontrak bilatzen, da beti, eserialdi txiki bat hainkap bakarrakin. Ikusten da hor, eta hortik gora. Kasu honetan, ezin bada, hainka libre, kosin barik edo eta alba da, kosin horren gainin. Zapaldu gogor, da nire ardatzetik atzera. Bat, sorbaldak beti geldik, alba da eskuk zuzen, hori izango da, urrengo ariketa. Venga, gertu, askatu hor apur bat, beste 5 segundo, gogoratu beti, oreka galantzen ardatzetik ezina urten. Balantza horrek beti garbitzen alda da. Zapaldu tope, hainkak parera, guazen, atzeratu, bat, eserialdi txiki bat hainkap bakarrakin. Bi, hiru, beti alda lagundu, lau, astiro, sorbaldak geldik, bost, aldatu ardatz hori, eskerrakin zapaldu tope, hainkabisak hor parera, guazen, eserialdi bat, bi, hiru oso ondo, lau, eutzi hor sorbaldak, bost. Venga, aldatu ardatza, guazen, tope zapaltzen, hainkabisak parera, eskuk luze, paralelo lurrakin, bost atzeruntz, eserialdi bat eutzi, bat. Eserialdi bat, bi, astiro, astiro, hiru, guazen hor, lau, bost eta azkena. Bost, oso ondo, aldatu ardatza, berriz, eskerrakin tope zapaldu, hainkabisak hartatzin, alba da, eskuk oso luze, eserialdi txiki bat, eutzi hor, bi, astiro, hiru, sorbala mantenduz, lau, bost. Oso ondo, urten hortik, askatu apur bat, nahi bozue, logeda edo etxe horretan mugitxu. Venga, urtrago bat. Eta astiro, astiro, urrengo ariketa. Kasu honetan, hainka batekin engau balantza guztik, nahi bozue laguntzakin. Bale? Nahi bada laguntzakin, nahi bada. Aukeran, kosin erabili edota libre. Bale?
kasu honetan egotena da, nire ardatzin jarri, nire ardatzetik urten, eta alba da, eskuk luzatuz, hainka hori gorantz. Eta mantendu. Hor. Ikusten, nik ariketa inaldot, laguntzakin. Bale? Laguntzakin. Alda. Baina elegin du binaz, nire ardatzetik, nire ardatzin jarri, hainka bat luze, esko bixak luze, eta pak, airera. Ez dut eskatuko geisha, baina hor, mantendu. Mantentzen lan horretan. Gertu, nik ingot koxinakin. Nahi da benak, koxin horrekin, oazen hor, hainka bat atzin, besuk luze, eta oazen eustera hor balantza horrek, eta alba da, garbitu. Alba da, garbi. Eutzi hor, airera, beste 5 segundotan, eutzi, eta askatu oso ondo. Oazen eskerrakin, zapaldu tope, hainka bat atzera, venga, oazen, hor, eutzi hor, alba da 15 segundo, vertikaltasune mantenduz, hainka hori luze, eutzi hor, oso ondo, 5 segundo, 3, 2, 1, askatu, beste aldera, eskumakin, guzti hau, aldain, laguntzakin, hainka bat atzin, euste dut hor, eta bilatu. Pasen, 15 segundo, eutzi hor. Eutzi hor, geldik, oreka mantentzen, 3, 2, 1, oso ondo, oazen eskerrakin, venga, koxinakin jarraitzen dut, zapaldu topera, hartu arnasa, hainka bat atzin, indar guzti hor bloke horretan, bizkarra zuzen, gertu, eta oazen 15 segundota, eutzi hor, airera, gorputza geldik, oso geldik, tirrine barrun, alegindu hori lantzen, eutzi hor, 3, 2, 1, oso ondo, venga, oazen 2 azkenak, eskumakin, tope zabaltzen, eutzi hor, luze, eta, 15 segundo oso luze, zabaldu hori, zabaldu hainka hori, eutzi hor, balantzak, segi eusten, 5, 3, 2, 1, askatu, venga, azken ariketa eskerrakin, gaurko askana da, zapaldu topera, zabaldu, bizkarra beti zuzen, gertu hor luze, eta airera, 15 segundo, eutzi hor, bizkarra beti zuzen, balantza horrek, garbitzen, eutzi hor oso ondo eutzi, segi eusten, gertu, 5, 3, 2, 1, oso ondo benetan, horrekan lan hori, horreki beti bideu, egunerokotasunin beti bida, landu egunero apur bat, eta lasaitzeko egoera honetara, goitxik eta bera luzatzen, hainkak batu, astiro, jarri hor, gora begira, hartu lasai, bota luze, hartu astiro, helduta, hartu arnasa esko bat atzetik, helduta, astiro aldatu, beti hartu lasai, helduta, askatu. Hartu arnasa, esku bizkarrera, helduta, berriz buelta, astiro, venga, gora. Ondo, venga, atzamarlo atzetik, kolpe hor, eta berant, bizkarra beti zuzen, hartu lasai, helduta, bota luze,
Venga, askatzen dut hor, zabaldu hainkak, mokorra baino zabalagoa, esku mokorrin, hartzot arnasi, hartu arnasak gora, eta albora. Oso ondo, buelta, astiro, astiro, ba. Hartu arnasak goitxik, ba, albora. Oso ondo, askatu, venga, askatu beso horrek. Guazen hainkakin, bizkarra beti zuzen, hor, eutzi hor, venga, oreka hori mantentzen, gaurko lana hortik junde, ba, aldatu, eta beti oreka mantentzen sorbalda geldik, hau aldot, horma baterik kolpe eitzen, aulki edo tamai, astiro, astiro, luzatu ondo, venga, askatu hor, gurutzatu, astiro, bizkarra zuzen, bizti beti lurrerantz, ba, guazen, helduta, venga, hartu arnasa, eta bukatzeko, hainkak batu, eta betiko lez, bi golpe fuerte, venga, guazen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba, astiro, astiro gorantz, astiro, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba, astiro gorantz, eta hau pasuek gaurko amaitxute, urren arte, zurinekin jarraitzen dugu, agur, agur. Gorputza mugitu eta gero, kirola egin eta gero, orain emozioetan jarriko dugu fokua, bai? Lasai, lasai eta eroso jarri eta elkarrekin meditatu egingo dugu. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula eseriko gara, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriz oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik izanez gero, jartzaiez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen unean. Oraingoan ez duzu ezer egin behar. Hartu segundu batzuk zure arreta gorputzera eramateko eta eroso eserita sentitzeko, bizkarra tente, baina ahalegin handirik egin gabe. Duintasunez zeusten zeure buruari. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Dagoeneko, badakizu geldirik eta bizkarra tente egon nahi duzunean.
egonean, besterik egin gabe. Emozionalki kargatutako pentsamenduak agertzen zaizkizula. Ez dituzu zeuk nahita eragiten pentsamenduak. Zuk erabaki gabe agertzen dira. Konturatu noiz ari zaren pentsatzen. Zuk nahi gabe. Erreparatzen diozunean konturatu gabe ari zarela pentsatzen, moztu egiten da pentsamendua. Eta une horretan bertan, arreta orainaldira bueltatzen da, gorputzera. Gorputzaren unean uneko esperientziara bueltatzen zara. Atsedena hartzen duzu gorputzaren momentuko esperientzian. Oraingoz garrantzitsuena ez da zertan pentsatzen ari zaren jakitea. Zuk ez diozula pentsamenduak nahita sortzen baizik. Nahi gabe pentsatzea eta pentsatzen ari zarela konturatzea. Zuk zeuk erabaki gabe, zeure burua pentsatzen deskubritzen duzunean, zerbait askatzen da.
tentsioa askatzen da. Eta gorputzaren une presentean hartzen da atsedena. Presentzia atsegin eta erosoaren sentsazioa da. Astean zehar, hainbat aldiz praktikatu, egunero, minutu batzuetan. Gozatu gorputza eta burua eskeronez sentitzen. Orain, ireki begiak eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete, geroz eta hobeto ez da? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengora arte, toki eta leku berean egongo gara zuen zain, Adin Berri saioan. Eskerrik asko.